Liga Espainolak Zarrakaztelu ezkio itxasoko 4.000 voltioko goitentxeko linean proiektuen ejecuzio proiektu aurkeztu behar dula gaur eta estudio de impacto medioambiental deitutakoa. Bueno, ba, gure oposizioa agertu nahi deo, plataformako kideok, ba, bueno, ba, iruditzen zaigulako proiektu honen tramitazio aurrea ez eramateko nahikoa motiboa daudela, ba, Alberto gaitatu ditu noiek, batez ere, eta bueno, ba, bere garaien mozioa onartu genuen 216 herrin ordezkaritzan, ba, gar 170 herrik eskatuko dugu proiektu honen tramitazioan gelditzea. Batez ere, esan duen bezala, 2014-2022ko plan energetiko berria onartzean arte eta plan berri honek emango proiektu itxoiteko.